Gizonei tokatu zutzaioan kateterismo bat etxiak, eta han hasi ginen izketan, eta horren baino lehenugo, madrazo gehintzuan, Euskal Gobierno Baskok, Euskal Gobierno Basko da, dekretu bat ertazuen, gerra ondoren guak, eta ez dakizera, gerra ingurun guak, eta ez dakizera, zehau zer, zakizun guztien mongo zela pono. Jaso nitxun, ze izen zaukan, ze abizen zaukan, ze ofizio zaukan, batik aldeetu, ez aldeetuta. Eta zertzan, eta bueno, idatzi noan, nik idatzi noan 2002an, eta erantzun eman ziren 2006. Eta 3 urte hortan, ezakizien izerra ere. Hor geditxuko ega danok, atxoren berri zere jakin gabe. Baina gero, zirkustantziako, kasualidadeko, kausalidadeko ez dakiz zer dan, gizonei tokatuztekon kateterismo bat etxia, poliklinikan Donostian, eta bi pertsona, bi gizonezko gelan, eta hainzketan ez dakiz zer lako, eta pakiz lako, eta hor, eta beste. Bai, Iñaki Egaña eta zen, Jesus, zen honen. Hau zen, izena eta abizena berdinak, baina, bueno, ez dakigu zein da, bueno, hori lehenengo sarrerakua. Baina gero, kateterismo ondoren, ezo zen siestazioan, eta guaz eginen bat pixkat berriketan, antzegoen eskagazte bat eta nik oparitxu nion, utzi nion irakurtzeko revistatxo bat, Mundo de los Pirineos, gogoratzen naiz. Tezan zion, aita, mira, aquí está Iñaki. Anda, koño. Iñaki Egaña. Urderoko Iñaki Egaña pixka-pixka eta nok irakurri gendu zerbait. Pixkat. Eta esan zian, etorzen gero Andrea. Gizon horren eta esan zian, ¿tienes algún problema o qué? Hombre, problema, hace 80 años baina. Zaino, hace 80 años el problema, baina gure zian. Gero tipiko da semieta kontau? Ba, esan joan. Zure semieta doz, lepo arte itxota, arantzadiko doz itxota, eta nizele emango jot, olako rollo gehiago ba. Bai, bizuk esan. Bueno, arrazaldeko bostak edo. Urreatu zen, gizona, seme hori, Andrea eta beste bere seme bat. Eta esan zian, hausen nat, ez dakizela bai munduko eta mutrikukuak, eta horrela eta beste, eta... Zeko zen duzu Saturrena mutrikun? Saturrena mutrikun, bai. Ogota maziko gertako kartzelan gogorren amakumientzat, eta... Guan gabiltza lanien da, bai, jakin de mutrikun ere horren txostenetzen ari ziela eta... Eta esan zian, ez hautzen dezuzuk, olako Carmina? Zeinu, bai. Eta asko ezagutzen dezuta? Bai. Nera eta probisioan, lehen guzu probisioa. Orduan familikoak, eta bai, haren gizona, Izagirre, nera txandonegi, Izagirre. Hasi ginen hortik, da zepat, hola eta hola ba, nire atxunekin horrela testakitzelako, eta zantzian, idatzi dut, Gobierno Basko eta inoke meneztu ematen erantzunik. Eta ez dakizela izter ere. Zantzian, Gobierno Baskok ez dakizte, ideik ere ez dauke. Zantzian, zuk emantatuak, eman nion daztu guztiak. Zantzian, zerbait baldin bada, nik telemoto detxuko izut. Eta ez baldin bada, berdin detxuko izut. Bale, urrengo gunean junginen gomendaroa, medikoen txostena entregatzea, eta bueltakoan honek. Gizon batea deitzu dizu, behi deitzeko zuzenia. Bueno, bat, deitzuko dela. Deitzu noan, zantzian. Kaixo, Gabi. Atzo bizketan egin duna, bai, zer da. Hementaka, zure aitxonen certificado de defunción. Ez da posible, esan jo. Ez da posible. 80 urtean inok izakila eta zuk nola dakazu eskutan hori ba. Kantziat, bai. Eta nun ikusiko beha, eta kasualidade, bezpen horretan, hiltzan Jokin Gorostidi. Deban zan, mena odizia. Zer, bakutak hau, debak utuko asmoa. Bakuk ere bai. Debak udelezian, azpizien batu ginen, eman zian txosten hori, musikatu ginen, agurtu ginen, eta gero junginan denok, Jokin Gorostidi nominal dira.